Kaixo, aste honetako adierazle ekonomiko garrantzitsuenak errepasatuko ditugu. Hau, aste ekonomia da. Eustaten hiruhilekoko kontuen aurrerapenaren arabera, Euskadiko barne produktu gordina 2,1 hasi zen urte arteko tazan bigarren hiruhilekoan. Enpleguak ere bilakaera positiboarekin jarraitu zuen, eta 1,3 hasi zen. Gainera, inflazioa 3,2an egonkor mantendu zen ekainean, naiz eta osaera ezberdina izan. Kasu honetan, azpiko inflazioaren moderazioa, elektrizitatearen eta gazaren garestitzea konpentsatu zuen laguntza publikoa kendu ondoren. Ondare inflazioa gorantz bultzatuz. Testuinguru horretan, enpresen konfiantzak hobera egin du 2026ko hirugarren hiruhilekoan. Adierazleak 127,2 puntu lortu zituen, batazbesteko historikoaren gainetik. Datorren hiruhilekorako aurreikuspenak ere hobera egin zuten. Hurrengora arte!